Hori oso importantea da. Pertsonen arteko, zea, ba, komunikazioa, baita azken batean azterketa. Eta, bueno, ez dakit, nik uste dut konfiantza giro hori ere tribunalak ere, zea, jartzen du bere partea, hortan. Orduan, ba, bueno, lasaitasuna, zea, eta konfiantza giroa, hori izango litzateke funtsezkoa. Gero bestetik oso oso ondo irakurri eginkizuna, hainbatetan klabea datorrelako hor, Eta baloratzen den gauza bat, hori baita, zera, eginkizunari lotura. Bestalde, zer gehiago baloratzen dugu? Zera, tribunaletan, ba, diskurtso argia, zera, diskurtso koherentea, kontradiktorioa ez dena, ongi, estrukturatuta, baina, bueno, nik uste dut hori, gutxieneko, zera, gutxienekoa izan daitekeela, ba, estrukturarena, maila horretarako behintzat, maila honi dagokionez behintzat, eta, bueno, zuzentasuna ere kontuan hartzen dugu, baina, bueno, beti ere badakigu, kontziente gara, akatsak ere egiten direla, bai? Azterketa egiten duenak akatsak egingo ditu, bueno, kontuan hartzen ditugu gauza horiek, faktore horiek. Dena den, diskurtsoa zuzena ongi baloratzen da. Eta bestetik, eta, bueno, ja bukatzeko edo, bueno, zer baloratzen dugun eta zer ez, izango litzateke, itxoin, segundo batean, nire txuleta marabillosoan begiratu behar dut eta, jo, ez dakit. Bai, jariotasuna, bueno, hau da, diskurtsoa, niri orain gertatu zaien bezala, diskurtsoa ez eten, eh? Nolabait edo blokeo bat sortuko balitz aurrera segi. Aurrera segi eta lasai asko, bai? Kontua da, ba, ez etetea, hori, momentu jakin batean. Eten egiten badugu diskurtsoa edo blokeatu egiten bagara, pues lasai, lasaitasuna, arnasa hartu, eta segi botatzen diskurtsoa, beste adar batetik joan, nahi baduzue, birformulazio bat egin, baina, claro, lortu behar dugu hori, diskurtso, zera, nola da, jariotasunekoa, bai? Diskurtso, osea, nola esango nuke, gaztelaniaz con fluidez, bai? Fluidez, hori, fluido. Orduan, hori izango litzateke, bai? Hanka sartu ezkero, ba, bueno, hainbatetan autozuzenketa egin ezkero, ba, bueno, ongi baloratzen da, baina batez ere hori, birformulazio bat edo, gure hitzekin espresatu behar dugu zerbait, eta modu erraz batean, Hori izango litzateke.